Arratsaldeon, eskerrik asko da nahi ikusteatik. Egualdi hona, bier jaiek, egin dezue, kriston zaiakera hona, eta aukera hona. Hemen eskerreta da, Aitzol Altuna, galdaka bat da behar, eta ekonomian lizentziatua Deustoko Unibertsitatean. Gure historiaz ja lau liburu badauzke, eta gero artikulu pila badauzke, ez bite hiru, alabegun bat o gehiago dauzke. Eta Leio Navarrako bloga entzutea? Bai. Leio Navarrako bloga erabiltzen du, eta beste hainbat aldizkari eta historietako egunetan parte hartzeu baita ere. Eta gero gaizka bazaldua, baita sopelarratara, beha. Historian lizentziatua, Deustoko Unibertsitatean, dana bezala. Zuzenbide maizterra, Salamankako Unibertsitatean, Zientzia Politikoan masterra, eta ekintzaile, irakasle eta oin autonomo lanetan dabil, bere lenda bat ipin dira. Eta Nafar Biltzarreko elkartearen idazkaria da baita ere. Itzaldi arrunta ez da izango, bien arten lehen Aitzolek itzengo dio. Honek ordu laurden bateko solasaldi bat emango, eta ondoren bazalduak emango du, ordu laurdeneko bakoitzak. Eta gero behin artean pixka bat egingo dute elkarrizketa bat. Eta gero ja, gehien bat nahi duguna da, hemen entzuten duzutenakin danok pixkat geure iritzisek, geure kezkak, geure galderak azaldu. Itzaldi tipikoa baino gehiago izango parte hartzailea, danon artean, kokatzen gaen eta egiten duen ze egoeratan daun herri hau, eta eta besteik gabe. Arratsaldeon guztioi, Aitzol naiz. Ni orokorrean ematen ditudan hitzaldiak, historiako hitzaldiak dira. Nire 15 minutu hauek gure historiaren eta euskararen laburpen bat egiten ahalegintzen naiz. Askotan egin dut, baina normalean PowerPoint batekin, orduen bada lehenengoz zer barik edo gidoi bari egiten dudan, ezta? Nire ideia da, esaten ditudan gauza askok ez dituzu ezagutuko seguru, naiz eta liburuak irakurriz, ni pila bat irakurri ditut, 500 bat liburu irakurri ditu dela, laburtu 450 artikulu idatzi ditu nire blokean, eta oraindik ikasten jarraitzen dut. Hurrengoko liburuan, Gipuzkoako armarriaz eta oraindik ikasten jarraitzen dut, hor dago zala izkutatuta hainbat gauza orain arte nik ere ez nekizkizien. Horregatik, bestetik, nik normalean Bizkaian berba egiten dut lagunen artean, baina gaur batueraz hitz egingo dut. Hortaz hitz egingo dugu gero batueraren mitoaz, ezta? Zer nik uste dut gaur hitz egin behar dugula mitoez, euskal mitoez. Egoguz mito pila bat gure buruan. Eta horiek askatzen ez baditugu, ez dugu lortuko hurrengo pasura sartzea. Orduen historiako mitoaz hitz egingo dut orain, ezta? Beti izan digute euskaldunak mendian galduta ibili garela, hori da mito bat. Nik hori mitoa Madrilen lanean joan naizenean askotan entzun dut, zuek baserritarrak, ezta? Nik sekular ez dut baserri zapaldu, baina baserritarrak, nik kalekume naiz. Eta Bilbo handi horretakoa, orduan ez dute baserririk, ez dute aizkorarik, ez aitxurrerik eskuartean ia erabili bez. Baina eurentzako guara baserritarra, da mito bat, ezta? Mito hori oso aintzinekoa da. Orain dela 500 urte, Erromatar Imperioa jauzi izanean, sortu zen mito hori, bitu noendik, Eta zer gertatu zen momentu haretan? Momentu haretan, bertoko jendea ezaguan erabate asimilatua. Eta hirietan, eta hiriak hemen oso txikia ziren, Kalahorra, hemen edekozue Irun, daukagu Iruña, noski, Iruña Beleia, Iruñak ez da, horrek izango ziren populatuenak eta handiena, baina hortik kanpo bizi izan jente pila bat. Eta ja garaiaretarako, beste inbazio batzuk egon ziren 3. mendean, orden jente pila bat bizi zen ja kanpoan, hirietatik kanpo, eta jente hori oraindik euskalduna zen. Eta zer gertatu zen, gauza bitxi bat, legionarioak garaiaretan bertoko jendea zen, euskaldunak ziren. Bertatik, Erromatar garaian ez eta guen badidu, baina 500 urte gero hau, legionarioak
bertoko jendeatik hartuta zegoen, ertzaintza bezen ez da sarrera. Gaurko ertzainak, garai harretan, ziren legionarioak, garai harretako legionarioak. Orden, erromatar imperioa jausten danean, garaiko ertzain horiek dira, hasieran erromatar imperio hori defendatu behar zutenak. Eta horrek bagaudak edo rustikoniaiek izan ziren lortu zutena bertan poderea, betako poderea. Batez ere, sakana horretan sortzen den podere hori, eta iparraldera mugitzen dana Burdeosetik Ebroan, ez deten dugu Garona eta Ebro bitartean gutxi gora bera territorio bat zehazteko. Eta euskaldun horiek, legionario horiek, erromatartuak noski, euskera oso garbi ikusten dan bezala, gaurko euskera latinetik gauza pila bat ditu, eta hor ikusten da oso erraz, nahiko romantzatua ginela garai horretako, baina zorionez ez era bat. Eta horiek lortu zuten podere bat, hasieran Dukado de Baskonia deitzen dena. Batez ere poderea iparraldean zegoen, iparraldean gaurko Gaskoina, gaurko landetan, ez gaurko iparralde mugatu horretan, baina jotu mugak apurtu. Eta horiek zeukaten presio handi bat Frankoengandik. Franko nahi zuten barriro erromatar imperioa berreraiki, batez ere Karlomagno. Karlomagno, dakizuen bezala, Joaquin Barko zenuken bezala, 1778 urtean, gure muga zeharkatu, Zaragoza bidean, eta hor, bueltan horregan gatazka bat egon zen, bataila bat, eta hor Euskaldunek jipoitu genituen Frankoak. Orduen, erromatar imperio hori berreraikitzeko, gu izan ginen lehenengo oztopoa. Euskaldunak. Eta Karlomagnoren muga beti egon zen, Garonatik gora, nahiz eta alegindu beti gaurko Gaskuina hori berreskuratzen, eta gutxi gora bera bere seme eta hilobek lortu zuten hori guztia berreskuratu. Baina ordurako sortu zuen gure artean podere zentral bat, Baskoien poderea. Baina dau beste epe bat, beste urtebete bat kritikoa, eta 1708, horregako lehengo batean inguruan. Hortan, iparraldean, Guaifre ditzen zen dukea hil egiten da, eta gelditzen da gure iparralde, hegoalde guztia gelditzen da buruzagi batzuen esku. Buruzagi horiek, pizkanaka antolatzen ari dira barriro, eta 824 urtean, handik gutxira, lortzen dute beste garaipen bat Frankoen aurrean, barriro horreagan, eta barriro antzeko testu inguru batean. Frankoa datoz, nahi dute Iruñea hartu, hau lurraldea delako, eta bueltan barriro jipoitzen ditugu eta leku bardinean. Eta hor sortzen da podere barri bat. Eta hor sortzen da buruzagi bat. Euren artean, Aristatarrak, lehenengoa Eneko Aritza, bigarrena Eneko Hartzea, eta hirugarren Simenotarra, Fortun Simeno barriro. Horrek hiru errek lortzen dute, barriro, azpitik orain hegoaldetik, berreskuratu lurralde guztia. Baina hemen, bebai dator beste mito baten apurketa. Lortzen dute, baina euren anai baten bitartez. Hau da, musulman bat, Musa in Musa. Baskoia, ez daki euskalduna zanala ez, baina Baskoia, gaurko Arribera eta hor inguru guztikoa, eta Musa eta Inigoren artean lortzen dute lehenengo arresi bat Frankoen eta musulmanen kontra. Handik urte gutxitara, 1925 urtean, Sancho Gartzez bigarrenak lortzen ditu, gaurko Gipuzkoa, Bizkaia eta lurralde guztiek barriro Iruña edo Nafarren lurralde horren barruan edo agindupean gelditzea. Eta hori Sancho Gartzez denek onartzen dute errege eta estatu buru bat da. Beste mito bat, beti ez dugula estaturik eduki. Bueno, estatua deno dekogu ideia bat, baina liburutan irakurtzen baduzu eta hor teoria pila badau, baina ez da ezer asmatu, ez da ezer asmatu, hor antxinetik, badauz Hobbes, edo badauz Rousseau eta beste hainbat teoriko, eta guztiak bardin definitzen da estatua. Egon behar da lurralde bat, egon behar da gobernu bat, herri bat, eta horien arteko erlazioa antolatzeko lege batzuk. Hori emoten danean, estatu bat dagoela esaten da. Eta bai Baskonian, baina bai Argiro Nafarroko erresuman, hori erabat emoten da. Dago erregeak, kasta bat, beki euren funtzionarioak, euren militarrak, euren kondeak, euren dukeak, herria oso, lurraldeak oso antolatuta daude, bai Araka, gero Herrizkak, gero tal, eta lege batzu daude.
Nafarroko erresumantik oraindik dekogun gauza bat da, dira foruak. Garai haretan, ja, argi dau existitzen zirela. Gainera, gauza bat da nahiko bitxia. Ze foru horiek, bardinak dira Bizkaian zein Lapurdin. Eta hori bakarrik emon daiteke, Nafarroko erresuma barruan egon zirelako ja implantatuta. Bestela ja, konkista garaietan, banandu egiten da Lapurdi, hor Akitania barruan, Inglaterra barruan gelditzen da 12. mendean, gero Frantziara paseko da 15. mendean, eta gure aldean, 1200 urte inguru horretan, Kastellanoak etorri ziren eta konkistatu gintuzten, eta gero Nafarroa garaia 1502. urtean. Orduen, ezinezkoa da, guztiak lege bardinera edukitzea, ez bazan lehenengo batasun horretan lege horiek martxan egon. Esaten zuen, Koldo Mitxelenak, gure misterioa ez dela, Euskararen misterioa ez da nondik sortu zen euskara, baizik eta zelan iraun zuen. Oso horreza. 500 urte horietan, gure burua antolatu genuelako, eta hemen agintzen zutenak, herriak, agintzen zutenek, euskara zutelako hizkuntza. Ez hizkuntza bakarra, gaur ez dan, ia estatu, esaten badiazu estatu bat non bakarrik hizkuntza bat hitz egiten den kalean, ia ez da existitzen. Baina, gehienek hizkuntza horretan manejatzen ziren. Datuak. Datu bat oso importantea, orain dela urte gutxi Peio Monteanok argitaratu zuena. Berak egin zuen bula batzuk eta dokumentu batzuetan, agertzen zen, 1512an konkista garaian, Nafarro garaiaren 180 euskaldun elebakarra zala. Handik 1 urtera, bardira igual jaitsi zen. Bizkaian, Gipuzkoan eta Bizkaia eta Gipuzkoan, 1800 urtean, 180 Bizkaian eta 100 Gipuzkoan, euskaldun elebakarra zen. Eta hori be dokumentatuta dago. Orduen, batzuk esan aldi da zuen. Ez deko zentxut, izuzan dozu, Nafar estatuaren aterpean egondalako euskera mantendu egin dala. Baina, 1200 urtetik, foruak 1800 mendean kentzen dizkigutenean, 800 urte pase dira, bai? Eta arrazioa daukazue, baina nik esan dut, Nafarroko erresumaren legepean bizi izan ginela 600 urte horietan. Bai? Eta foruak kendu eta euskera desagertu bat dator. Bai Izabal, bai Erronkarin, bai Araba hegoaldean, bai gure kasuan, ni Galdako Aztarra naiz, baina Galdako galdu zuen gehiago Franko garaian euskerea, baina alboan dudan Bilbo garai horretan galdu zuen. Zergatik? Da goza bitxia, ez daguna kanpotik igual ondo jakiten. Foruak ziren estatu lege bat bezala. Norbait hona tortzion bazan, eta hemen aztertatu nahi bazuen, behar zuen gure nazionalitatea lortu. Gure batxarretan parte hartzeko, edo baserri bat erosteko, behar zuen, bertan, batoko batekin eskondu, edo kondizio batzuetan. Horrez ere egiten zuen, gaur Espainiak edo Frantzia daukaten aukera hori, esatea nor gelditzen da, eta nor ez den gelditzen. Eta horrek egin zuen impermeabilizatu kanpotik zekoan genukan presioa. Ze gertatu zan Bilbon gerra galdigu genituenean? Beste goza importante bat. Forue horien funtzionamendu barruan auzolana zegoen, eta lur komunala. Matalasen historia bardina da, lauren edo 200 urte lehenago, eta gure historia Bizkaian garai horretan dator. Ze gertatzen da, zeratik nahi zuten espainolek foruak kentzea? Gauza importante bat ziren mehatzak. Eta mehatzak esplotatzea diputazioaren esku zegoen. Diputazioak epe baterako bakarrik ematen zizun mehatza hori esplotatzeko aukera. 3 urtez, 2 urtez. Foro kendu zirenean, bertekoek zein kanpokoek mehatxoiek erosi zuten. Inglaterrako diruarekin, amerikanuen, holandesen diruarekin, eta orduan ekarri zuten milaka eta milaka pertsona mehatxoiek esplotatzera ia esklabutza moduan. Eta horrek egin zuen, baita, batetik, foruak galtzea, euskaldunentzat,
euren idiosinkrasia galtzea bezala da. Euskaldu batean mentalidadea, foroa galtzea, euskera galtzea eta bere bizimodua galtzea gauza bera izan zen. Hemen, konkista ondoren eduki dugun desastre handiena foroa galtzea izin da. 19. mendean, Franco baino gehiago. Franco noski hor zegoen. Franco garaian nik hori dut historia libururik behar, zer nik bizi izan dut. Nire herria, 1926an, Galdakao, Bilbotik 10 kilometrora, euskalduna zan, erabat. Denak zekiten euskera, zeruko una. Kanpotik etorriko batan bat, euneko 85. Bertan jaiotako euneko ona euskalduna zan. 7.008 biztanle zituen. Ni jaio nintzanean, 70. hamarkada horretan, ia 30.000 pertsona zeuden Galdakanon, euneko 75 kanpotik etorritakoa. Euneko 25 bertoko, euneko 75 kanpotik etorritakoa. Euneko 75 horrek ezukan beharrik euskera ikasteko, noski, ez zegoen euskeraz ikasteko modurik ere ez, ikastola momentu horretan hasi ziren, baina ikastola joten ginen, nire garaian 30 bat unmemoko, eta ziren Galdakaon igual 200 pertsona, nire edadeko pertsona. Guzti horiek erderaz bakarrik. Ikasi ahal zuten, zeukaten aukerari, gainera ikastola horren du behar zan, eta jente horrek asko zeukaten diru hori. Hori nahi eta egindakoa da, batzut pentsatzen dute hori ez dela nahi eta egin, dela zirkustantzia ekonomikoki, hori ez da gira. Dau dokumentatua, hori izan zala Franco garaiko azkeneko plana. Guk behar dugu, provintzia hauek, barriro ez altxatxa, 3. ez 4. pentsatu. Gerra karlistak, eta maizaian resistentzia, hau behar dugu honekin amaitu. Adibideak, dekoguz Rusian Stalinekin edo loko guztietan. Behar zan oso arreza da. Hizkuntza bat, herri bat egizten dago, hitz egiteari, kanpotik imperialismoa sartzen denean. Bertokoek sekulan ez da behizten, zuk ez duzu izten, zure hizkuntza hitz egiten. Ez da, inglesa hobeago da, baina inglesa be ikasiko dut, baina nire jarrituko dut egiten. Kanpostarrekin inglesa, gureakin euskera. Zuk zure hizkuntza izten dozu, kanpotik beste batek, beste hizkuntz bat inpusatzen duenean. Ez dago beste aukera. Ikusten dozu, Amerikan gertatutakoa, Afrikan, edozoitokitan. Frantsesa egiten da Afrikan, zeratik frantsesak joan zirelako. Argentinan ez dago ja indigenarik eta bakarrik gaztelera hitz egiten da. Peru indigenek oraindik zeuzer euren hizkuntza mantentzen dute, baina denek dakite gaztelera. Zeratik, dalako beste mito bat, gaztelera dalako hizkuntza hobeago bat, modernoago bat, gezurra da, ez dago hizkuntza modernorik, ez zaharragorik. Hori gizartearen araberakoa da, ez hizkuntzak araberakoa. Hizkuntza batek oso erraz moldatzen da. Atzo ikasi neba hitz bat, outfit. Bada, janzkera. Horai, nire alabak esaten da outfit ederra daukat. Bueno, outfit. Ingleseko hitz bat sartzen dugu, baina euskera da hizkuntza. Eta hitz hori hartu orain inglesetik behar ez bada ere ez. Baina, bueno, horrek da asalekoa. Hizkuntza ondino mantendu egitena. Hori da nire lehenengo puntoa horra metzeko. Bakarrik bukatzeko. Bi mito. Azkeneko errege euskalduna, Enrique Bigarrena izan zen, 15. mendeko hegoaldeko erregea, eure familiak aginduta euskera ikasteko. Bera, bakari, base Nafarroan gelditzen danean, Nafarra garaia espainolen menpe gelditzen danean, iparraldean lehenengoz parlamentari izateko euskera behartu zuen, eta epail izateko ere bai. Lehenengoz, estatu baten euskera hizkuntza ofiziala izan zen base Nafarroan. Bai, epaiketan, baita parlamentari izateko. Hori lakagu, horien artean adibide garbia, ezta? Orduan, hor ikusten da argi, beste barik, Nafarroa izan zala bere hizkuntza, berezkoa, eta askotan esaten da dokumentuetan, Nafarrak dira beti euskaldunak. Euskaldu ez dana, ez da Nafarra. Euren hizkuntza horretan, dokumentuetan, Nafarra agertzen den, esan nahi du euskalduna dela. Ez da besterik esan nahi. Hordeko adibidea, San Francisco de Xavierren, ezta? Berak esaten dau bizkaitarra dela, erderaz hitz egiten dagoenean, esan ez euskalduna naiz, eta nazioz Nafarra esaten dau berak ere bai, ez? Orduan, ez da hori nazioa eta hori baten dau modernoa dela, ez. Liburu guztietan oso garbi, gurek esan da, eta da espainolek eta frantsesen beste mito bat, gaurkoa dela.
joaten basarie inglesko liburuetara edo errusiar liburuetara, hor oso argi jartzen da, hori nazioa antzineko gauza dela, eta nazio inglesa sortu dela goi erdi aroan, eta horrek argi daukate. Espainolak hori ezin dabe esan, horregatik esaten dabe nazioa frantziaz iraultzatu da, txorra da. Uste maio honek zehitzeu pila bat. Bostu maio. Ezkerri asko gandi. Nik non naiz beste ez ontsi. Bainez, non naiz dudaren bat badeko beti dakit nori galdetu hori da itxor. Eta jarraitu baina benik jakindu gura nuke hamen nik superatu danak edo gehiengoak, baten bat bakit ez ez, baina gehiengoak asko itierrak zaretela, ez da? Zenbatek erabiltzen da zuen euskara orokorrean zuen eguneroko bizitzan? Altzatuko zenuket eskua, mesedez? Claro. Hau, zindagit, segurako ezberrektasuna dagoela gu gatozen lekutik. Gu gatoz Bizkaitik, da bai sopelan, bai galdakaon, zenbatek altzatuko lukete eskua honan. Naiz eta euskara jakin, galdetuta, Gezurra esaten badute 1,5, ia esaten badute 1,10. Hau da, errealitatea hori da. Eta duan, kontxo, askotan bai alako hitzaldiak egotea, askoitiko moduko leku batean, zail egiten da horrexegatik, zuen errealitatea guztiz ezberdina delako, bizi dugun errealitatearekin konparatuta. Baina bai egia da, Euskal eta Nafarroa lotuta doan zela, ez soilik esan duenagatik aitzol orain arte, historian lotuta dauzelako eta Nafarroa estatuari esker bizidaun duelako euskarak, baizik eta etorkizunean bizidaun nahi baldin badu beharrezko duelako Nafarra estatua. Eta zaitin Nafarra estatua eta ez Euskal Herria edo Euskal Errepublika edarrako zerbait. Naiz eta nazio hitza izan oso antzinakoa, nazionalismo hitza hori bai da modernoagoa. Eta Nafarroak zekaun gauza bat da, askoz ere pluralagoa zela, eta garela, edozein nazionalismoak aurkeztu nahi duen proiektu batekin konparatuta. Euskara eta Nafarroa, ez dira izango agian moneta baten bi aurpegi, baina bai dira gizarte estatuaren isla bat. Eta zer da gizarte estatu bat? Estatu bat non gizarteak moldatzen duen estatua eta ez alderantziz, hau da. Ez da estatuak moldatzen duela gizartea, ez da nazio bat edo nazioaren idea batek moldatzen duela estatua, baizik eta gizarteak berak, bere ekinean, bere egunerokotasunean, erabakiak hartzerakoan, erabaki politikoak hartzerakoan moldatzen duen estatu bat. Eta estatua dago gizartearen menpe eta gizartea zerbitzatzeko. Eta hori da askotan erabiltzen ez den kontzeptu bat, gulantzen ari garena eta askotan bai jorratzen jarraitu bako litzatekena, ezta? Zeren ikusi dugunez gainera, guk ez badugu, edo guk gizarte modun ez badugu gure erabakiak hartzen, beste norbait etorko da gure ordez erabaki horiek hartzera. Eta hori, edozein aspektutan ikusiko dugu hori holan gala. Izango da beste estatu bat, beste gizarte bat, edo beste kultura bat, bai. Atzerriko kultura bat, bai, ezarri daiteke gure gainean, eta gu disolbatu egingo gara kultura horren barnean. Eta hori izan da, Espainiak saiatu egin dena egiten. Askotan esaten dugu, kolonia hitza erabiltzen dugu askotan, eta ni zer gustatzen kolonia hitza erabiltzea, hori kandi baki. Zeren, jartzen gaitu parean, India bezalako lekuekin, o Afrikako koloniekin, eta asko ere gauza ezberdina, bueno, ez duk esango retorzido edo, ezberdina da, zeren Espainia beti nahi izan du denak espainolak izatea. Ingelesak joten zirenean Indiara, nahi zuten bertoko baliabide ekonomikoak, materia primak eta danak horiek hartu, jun eta ditzo. Eta Indiako indioekin berdin zitzaien dana. Afrikanoekin berdin zitzaien dana. Baina espainolek beti zeuzkaten galdera batzuk inglesek inoiz egiten izituztenak. Hau da, Amerikako indioek harima daukate edo ez daukate harima. Halako gauza galetzen zituzten, ez? Orduan, espainolentzat, inori ezer galdetu gabe, dara ziren espainolak.
zu izango zera espainola, eta zu espainola, eta zu espainola. Orduan, ez da kolonia, ez da kolonialismo estandar bat bereik praktikatzen zutena, baina bai da konkista eta uniformizazio inposatu bat. Zeren bere juten ziren leku guztientan, egiten zutena zen konkistatu eta uniformizatu. Eta izango dituzu, lege gaztela hauek, eta izango dituzu hauek. Eta gu ginen, kasu hortan, erresistitzen zuten bakarrak gure foruekin. Orduan, gaur egunera hori dana ekarrita, gizarte modun, guk zer egin dezakegu askotan, ez? Eta, igual azpitin ez deko zentzu askok, baina nik adibidez nire negozioan, ondino jarri bat letrero bat, esaten duena, aquí se atiende en castellano. Zenbatetan ikusi dugu, euskarari bai, edalako kanpainetan, eta hemen euskaraz, eta itzegin hori euskaraz, eta ez da hori esateko moduan, hau ez dela euskaraz itzegiteko leku bat, eta normala dela beste gauza bat, azaintezen ja normaltasuna jartzen, ez? Eta normalena izan barro ditzateke danak gure estatuan euskaraz itea, edo gutxienez jakitea euskaraz itea, jarri dezagun kartel bat esaten duena aquí se atiende en castellano. Ez? Edo, pizka bat hartuta hori da, adibideko kolo bat, ez? Baina guk gure egunerokotasunean egin genitzazken gauzak eta askotan egiten ez ditugunak. Baina estatu mailan bebai egiten ez direnak. Ni bebai hezkuntza aldean egon nintzen klaseak emoten, irakasle modun, eta ikusten dituzu gauza batzuk adibidez kanpotik datozen ikasleekin egiten ez direnak eta egin beharko litzatekenak. Adibidez. Etortzen da pertsona bat elebakarra, gaztelagoa ez dakiena. Egoan etortzen da Siriatik, etortzen da Afrikatik, edo danarakotik. Ez dakite gaztelera, zuri dakite beraien jatorrizko hizkuntza. Zer egiten du hezkuntza sistemak? Gure euskal hizkuntza sistemak. Sartzen ditu edozein klasetan. Beste ume guztiekin. Beste ume guztiek zer dakite? Euskara bai jakingo dute, baina zer erabiltzen dute gehien bat, gaztelera. Hainbat eta hainbat lekutan, gutxienez Bizkaian. Orduan, ume hori ez dakiena ezebez eta momentu horretan inorrekin komunikatu ezin dena, zeren ez daki beste inoren hizkuntza, zer hizkuntza irasiko du horrek? Gaztelagoa. Eta gainera, sortzen zaizkio sekulako arazoak irakasleari, zer irakasle horrek ezin du eroan bere klasea normaltasunean, zen erdibitu behar du atentzioa ulertzen ez dion ikasle batekin eta beste klase guztiarekin. Segurako, kristo egiten da. Zergatik ez du egiten kanpotik datozen ume guzti horiek hartu eta inbertitu neskamutil horietan eta urte batez, urte terdiz, neskamutil horiek jakitea euskaraz hitz egiten eta gure kultura, gure historia, nora etorri diren, non aterrizatu duten jakitea. Eta behin urte hori pasata, urte terdi hori pasata, euskaldun egin duzun jende hori sartu hezkuntza sisteman. Beraiek ja komunikatu daitezke beste guztiekin euskaraz. Eta beste guztiak bebai komunikatu halko dira beraiekin euskaraz. Baina galdu egiten dugu hori, bai. Barkatu, ni irakasle izan dagun hau, ulertu natxio, baina hori iztekola. Gure ikastetxi, DBH-etik, batxillar bat abandidezik eta kanpotik etortzen zen jentea, marrokoarrak, pakistandarrak, eta beste amerretan bat, zauki ban, prestakuntza berezi bat euskaraz ikasteko, eredu bakarrik, eskintzai hau, soilik, eta orduan, gabitituan, talde berezitan, hori menperatzeko, eta gero, zuen ikastetxetan privilegiatu batzuk zari. Ez hori askotia ezpekin, amentxe. Privilegiatu batzuk zari. Ez, baina hori... Nik esaten duzuan kasua da orain dira hile batekoa, Eskema hori hola gain garbi izatea ez. Hemen baziok hori dana eta aplikazioen handikin, perio jutezinin adibidez, bere belota guzti, Iberrea, IMH eta matrikulaikean emakumik eta neskak eta euskaraz hitzeteakun, Iberko txokatzit nioan. Bai. Ikasik ez da behar. Horregatik dinotzut, hemen atorrela beste realitate batekin. Karo, hemen nahi eta nahi ez ikasiko da euskaraz. Horakorra,
Ez da orokortasunagatik. Ezagutzen dut hezkuntza sistema pixkat, eta bereko mailatan Gaizka. izan dako moduan funtzionatzen du. Bai, segun eta nun izango da. Claro. Baina dekotan, eskola urrian, lehen hezkuntzan, umea sartzen da, Eta kito. Eta ez Ordu bete hori... edo, Hoxe. eskolar moduan edo, Nik esaten errekurtso duguna gisa, da- baina Esan didatelako, nire lankidek esan didatelako hori gertatzen ari zaiela. Arazoak dituztela, 14, 15 urteko nerabeekin, etortzen delako zuzenean Siriako gerratik ona, eta sartzen dituztelako klase batean. Hori gertatzen ari da, horregatik dizut igual, hemen gertatzen dena, azpeitin gertatzen dena, horregatik ez ditu privilegiatu batzuk zaretela, lortu duzulako hori, baina ez da hori gertatzen dugu guztietan. Eta bereziki, hemen ez da horren beste nabari, zeren baino zut hemen oso euskaldun, herri oso euskalduna da, edo, bai, herri euskalduna dira ingurukoak. Baina benetan behar direnak halako esfortzu hori egitea, precisamente da, ezkerraldean, mehatzaldean, Uribe Kostan, Bilbo handian, Araban, halako lekuetan, justu egin behar dela, zuk esan duzun hori, ez da egiten. Eta hemen, errazago daukatela Euskara ikasteko danek eta Euskara sozializatzeko egiten da. Joño, segulako desfasea dago. hemen ere ez da erreza. Ez, Hemen ez. erumedanak azkenian gazteleraz hitz egiten gehienak bukatzen dute hemen. Beza, azpeitin ez, baina bestalera, hori kilometrotara jun, eta beste realidade bada, Hori da. eta umeak eitzen dira erdeldun du. Hori da, justu igual hemen. Bai? Nik aipatu dut Euskal Hezkuntza Sistema. Guk ez daukagu Euskal Hezkuntza Sistemari. Euskal Hezkuntza Sistema da espainola eta frantsesa, gure nazio kokapenean. Euskal Nion, Euskal Dipena zenako, ez horregatik. Autonomia erkidegoetan ez dago ia transferentziarik egin da. Beraz, bermatzen dute, bertako langileak komprometituta eta haien borondateari esker, baina ez sistemak planteatzen duelakorik. Eta orduan hori gertatzen da, zenbait ingurugirotan, kompromiso gehiago eta identitate euskaldunaren kontzientzia handia badagoelako. Ez hezkuntza sistemak erresten duelako, alderantziz. Ez, hori. Ze lehen aipatu dudan gehiarekin da, bada armaz egiten den menpekotasuna herri bati, bi adibide pini ditu, India eta Espainian eman dena, baina horrez ondoren Espainiak kolonialismo batzuek jarraitu dute genozidio kulturalarekin, identitatea kentzeko, beste batzuk ez. Baina Espainiak oraindik jarraitzen du. Bai, horregatik Eta esan ez du. gara ja enteratzen, ja normalidade Ez. baipini dugulako zenbait gauzetan da. Euskaldunok, Euskal Hezkuntza Sistema eduki dugu, gerraz kendu digutena, Nafarroko korteak, legeak, Euskal Sistemaren legeak, 4 lege ipini zituzten, Frantziak ipini zuena baino lehenago, Espainiak egin zuena baino lehenago, eta Inglaterrak ipini zuena baino lehenago, Europan, eukiren duen. Hori denak kendu eta gero Euskal Hezkuntza Sistema zezitu bitzegin. Nik esan duen, bai, egon, mesedez. Bai, baina egon, ez que nik ez dut hori esan, nik esan duen Euskal Sistema, hezkuntza sistema da, Euskadi deitzen den Espainiako autonomia erkidego batena delako, ez Euskalduna delako. Eta esan dudana da, Espainiatik dagoela uniformizazio inposatu bat. Baina sistema ipintzen badigu Euskadi nahaztu egiten gara. Bai, ez que hori errealitatea da, nahazpila itzela gauzela sartuta. Nahazketa batean gauzatuta, zeratik dagoelako Espainiako erkidego bat deitzen dena Euskadi. Eta horri, eske hori da hizkuntzaren gauza bat, ja ez da beste gauza bat, horri erreferentzia egiten dion guztia izango da Euskal erkidegoa, Euskal Ogasuna, Euskal ez dakit zer, baina ez du esan nahi Euskalduna denik, edo Euskotarra denik. Ez baina sistema erkidegoak ez dauzkaten. Ez guk, ez beste inoz. Erkidegoetan ez dago sistemarik. Dago Euskal Hezkuntza nahi baduzu, baina ez sistema. Sistema espainolak inposatzen duena. Hori da sistema. Tartetxo bat, baina espainola. Bai, sistema da. Hori zizentzen dut, deitu diezaio den bezala. Bai, baina ez ezin dugu bukatu Euskadi dela Espainiako erkidego bat. Erkidegoa. Hori da. Baina ez dago transferentziarik egiten sistema ikitzeko. Sistema espainola da, adibide, izena ipini behar behiozu,
Euskal sistema, hezkuntza sistema ez dago. Bueno, baina ez da berdina hemengo eta murtziakoa, horregatik egiten nuen ezberdintasuna. Bueno, baina ez sistema. Baina bai da sistema ezberdina. Zerbitzua da berdina. Baina tira, hori guztia egin ezuna zen esateko. Gauzak egin aldirela gaur egun ez dilak egiten gu gure kasuan, gauzak egin aldira gehiago bideak dauz egiteko, ez da ezertan Espainiatik independentzia lortu behar hainbat gauza egiteko provintzia mailan edo herri mailan edo dalakoan, hori da esan nahi nuena. Ez sartu orain gauza batean sistema, hori beste gauza bat da eta ez horretan sartu. Eta jamaitzeko bestela pongo zaigu hau dena. Denbora pasatu zaizu Eta kanik ja postuna. Bai, zabaldu dezakegu, ez dakit gure artean edo inkluso asko zaila berazgarria bezala nintzateke, beste hor zio zer bari marauka galdetzeko edo komentatzeko. Edo zeinek galdera bat okurritzen mazaio, iritzi bat o kezka bat, ja bota mazaio. Bueno, nik politikaz dakiran bakarra aurten hildan Joseba Navarretak erakatsi dit. Eta esango nahi nukena, miren esan duen aritik, ez gara gure buruaren jabe, hori egia da. Azkoitia burbuja bat da, gure erkidegoa burbuja bat da, Euskal Herria handiagoa da, eta Nafarroa garaian iparraldeko egoera infinitoki txarragoa eta nekezagoa da. Orduan gaizkape esan dagoenan aritik, egin alditu gauzak behar ditugu egin. Baina gure sisteman ez gaudela jakinda. Azkenetik, neurri baten lortu genezake gauza batzuk, eta betiko gauzak jarraitzen egin behar ditugu. Zeintzuk, badibidez hemen batzartzea, adibidez ikastolan sortu ziren, auzolanean sortu ziren, auzolana ez da beharrezkoa, da beharrezkoain urrengua. Auzolanik ez badago eta ez badago inplikatua hilda gaude, ze sistema nahiz eta batek edo besteak agindu hiltzera doan bi batera eramaten gaituzte, eta euren borondadea ez danean, espainolen borondadea epailin bitartez oso garbi nagusitzen dira. Orduan egin behar duguna da nire ustez mozorrotua gauden moduan, eta alegindu lan hori beste txoko eta lekuetara zabaltzen. Euskararen mundu hori naturaltasunez mendira guazenean, umeekin, gazteekin, edozein tokitan naturaltasunez zabaltzea. Ez dago beste aukerai. Beste aukera da azkenean indarra daukagunean, orain aspaldi egin genuena da, atzerritarrak hemendik botatzea, imperialismoa hemendik botatzea, eta buruaren jabe izatea. Gaur, onun egon direnak, da kurioso, onuk ez dago onartzen hizkuntza gutxituen deklarazioa edo berdintasuna. Gaur, daude euskaldunak, barriro onuren aurrean esanez nahi dugu beste guztiak bezala, eskubide bardinak edukitzea. Bakumen eskubideak, LGTBikoak eta gizien, baina hizkuntza gutxituen eskubideak. Guztiak onartuta daude eta gurea ez. Gaurko berria, irakurri duzuen egunkaritan, berriaken daukazue, joan ziren aspaldi, Katalunian egin zen, hizkuntzen eskubideak, eta honuk ez ditu onartzen. Ze honu zer da, estatuek antolatutako gauza bat, eta guk ez dugu estaturik. Orduen ez gaituzte ondo ikusten. Arazo eta etsai bat bezala ikusten gaitu honuk. Hizkuntza estatua denik, den hizkunt bat ondo dago. Ez dauka arazorik. Gaztelera, frantsesak, horrek ez dauka arazorik. Katalanak, guk horrek nahi dugu, eta horrek arazo bat daukagu. Estaturik eta mundu hau estatuentan oinarrituta eta eginda dagoela. Goitik, behera eta Holanda. Horregatik, nire ustez, zu biek ondo zabiltzaten nire ustetan, ez da gure sistema, baina moldatu bargara sistema honetara, eta gure artean lan pila bat egin, elkartu, adostu, zer nahi dugun eta nora nahi dugun joan.
Ze kanpotik bakarrik arazoak etorriko dira. Aprobetxatu behar dugu sistema, noski hau sistemaren parte bada. Hemen gauden kulturetxe hau, sistemaren parte bada. Nok gure kendutako diru horretatik ordaintzen da, emeko argia, emeko eraikuntza eta guzti hori. Baina hortaz aprobetxatu behar gara. Gurea da, noski ez dela gurea. Markatu, baina ez da gurea. Guk oraindu dugu, bai, baina ez da gurea. Zergatik dino ez dela gurea, azkenean, azken hitza nok du. Gu dugu azken hitza, gu gara soberanoa hemen? Ez, soberanoa. Azken hitza, oso bera da. Gure esku da, ez. Zer zen nahi badugu egin, eta espainolek ez badute nahi egin, aukera pila bat daukate. Errezena, epaietara joatea. Epaietara doazenean, kofizialtasuna pikutona doa. Legeak jartzen dugu, euskarak ofiziala da, Bizkaia Gipuzkoa da. Kofizialak zer izan nahi du hitz horrek, kontzeptu horrek. Administraziora edozeinek euskeraz joatea eta euskeraz hartatu behar izan zaituztela administrazioan. Hori ez da posible, administrazio osoa uneko una euskalduna ez bada, ez horra da. Eman ditzagun pausuak. 5 urteetan, 20 urteetan, pase dira 50 urte, ez da ben pausuri bat beramon. Beste 50 urte. Ofizialtasuna benetakoa, 10 urteetan, 140, administrazioa 140. Beste 20 urteetan, erdera 50 urteetan ikizin dut ikasi hori jubilatuta da hori. Venga, jubilatu eginean sartzen direnak euskaldunak. Ez da behar unartuko, ez dut unartuko. Eurentzako euskera arazo larri bat da arazo nazional bat, espainolentzako eta frantzentzak askoz behargiago daukate baina. Zeratik, agian Espainian katalanak presioa izugarria daukatela politikoki jente pila bat direlako, eta hori Frantzian ez da gertatzen. Baina, eurentzako euskera katalana arazo nazional bat da euren nazioarentzako, horregatik ez da berrunartzen. Eta atzera pausuka, zuen iritzian idea bezaren. Bat ematen zerbait ezan mandi badu, dena dela nik ikustetena garbi hemen, beti gaude euskera taldeak aldan gehien aiten oin euskera aldi badao, eta dana hori denak egin beharrezkoa dira, ez? Herria zendutu egin behar da, eta hori garbi eduki behar da. Egunerokoak balio dula, baino ikustetenan bezala estatu bat ez baldu lortzen, ez euskerak eta ez ezerrez, gure nortasuna juningoa pikutara. Orduan, ni beti eskatzetena hori da, euskera mundun lan egiten duten guztiei. Euskera bai, baina politikoki landu behar da estatu bat lortu ahal izateko. Besteraz, gure lan guztiak pikutara dituzte. Ez? Ala, ze esatezu. Lehen esan dut bai, Nafarroa gabe ez dago euskararik etorkizunean, hori argi eta garbi dago. Izane, gainera Nafarroak ez du euskararen beharrik, baina euskarak ezinbestekoa du Nafarroa berreskuratzea. Hau da, existitu daiteke hemen estatu bat, Irlandan gerratu den moduan, non Irlandarreko daukaten baina estatu propioa, baina irlandesa ez den hitz egiten, ingelesa hitz egiten den. Osea, behar du gehiago euskarak Nafarroak euskara baino. Peru eta Mexikoaren bat hizkuntza dago, baina oraindik 200 urte ondoren hizkuntza horiek zapaldua jarraitzen dute. Naiz eta askatasuna, hau da, oso antzinekoa da, esaldi hau, pro libertate patria, gens libera estate. Da, bebai bendigozalen eta neuren goiburua. Aberria aski izateko, hau da, estatu bat behar dozu, gero zure burua aski izateko, baina euki aldozu estatua eta aski ez izatea. Hau da, lehenengo eta beharrezko pausua estatu bat edukitzea. Baina gero, estatu horrek da oso egoista, oso norberekoia da beti. Eta zuk behar duzu moldatu eta jarraitu behar duzu borrokatzen gobernatzaile horien kontra, herri bezala. Ez baduzu borroka hori egunero egiten, estatu hori ez da zure estatua. Behar, ez eta, hau da, berak esan dakoa. Jaiz eta askatasuna lortu horrek ez gaitu bermatzen euskara aurrera jarraitu dadin. Beharrezkoa da, bai. Errazago egingo digu gauza, bai. Zer ez da berdin aukitzea bi estatu zuzapaltzen, estatu bakarra eta txikitsua, hori asko zer ezberdinagoa da, hori asko zer moldagarriagoa da, baina argi eta garbi da hori dagoena. Eta gero kontuan hartu behar da, etorkizunera begira, inoiz ez dara gertatu Espainiaren kasuan adibidez, edonork Espainiatik independizatzea biolentzia erabili gabe. Espainiagatik zein kenduta? Ni pentsa nuen horrela eta beti izan dut horrela,
Baina Ginea Ekuatorial tiru bat bota barik, lortu eskotzen. Guni, ja jaiotan eta mala hori dola, Naiz eta gero, antzeo den danak edo eskapau egin behar ziren, eta eskapau ez zirenak ezen gehiago jakin aieta. Jarri zuten eta ez dira askeak oraindik gineatarrak, Naiz eta espainolen handik libratu, eurek ez dira askeak, hor dago adibide oso garbia. Itxi zuten hor buruzagi bat espainolek, zuk agindu itzen dozu hemen, eta egin aldozu nahi dozun guztia, eta gu gara sozio preferentea. Hori hementxen bezala, gaur egun hementxen bezala, ez? Igual. Beste gauza bat ere bai, eta da, askotan ez dugu filosofia gehiagia aztertzen, zer filosofiarekin egiten ditugun. Eta oso argi esan duzua bezala zeuke pausuak ematerakoan, nazioaren garrantzia politika egiterakoan, gure historian izan da, politikariak kasu horretan, nobleak eta erregeak eta horietena, zeuden herriaren zerbitzura. Gaur egun, ia herria alderdi politikoen zerbitzura ipinita daukagu, imperialismoak egin duen berdina. Eta hori aldaketa garrantzitsu bada, ze norbaitek egurra ematen jarraitzen badigu eta guk ere eiekin borrokan jarraitzen badugu, eta ez badu inorken zer egiten geurea indartzeko ez dugu lortuko. Geurea lortzeari naziotik hori ezin delako kendu, nazio identitatea ezin digute indar militarrez kendu. Baina geuk baita ere konturatu gabe genozidio kulturalarekin desagertzeko bidean ipini gaitezke, hori egin behar dugulakoan edo eskarrelako konturatzea ze garrantzizkoa den, eta nazio egitura mantentzea gure esku badago. Buru jabetza ez dakentzen, legeak bai, baina buru jabetza daukagu. Bai, sesuarekin zer ikusi ez dauka dana daukagu, eta militarki ezin zaigu kendu. Eta espabilatu behar dugu geuk egiten, historian zehar nagusiki bizirik gaudelako egin dutenagatik. Mirari, lehen ditu dizut, mirari. Dau, adibide bat, nik kostatu zait pila bat ulertzea, baina uste dut ondo batorra. Lehen esan ditut foruak. Lehen esan dut foruak. Zerati ziren hain importantea foruak herri honentzako. Eta, esate, legea betako, ez. Zeran egiten ziren foruak? Azpitik gora. Auzunetik, herrira, herritik baiarara, baiaratik, Gipuzkoako Azkoitira, justu Azkoiti eta Bidania, eta gero ja Ibildueta, eta Gernikara, azkenean. Hola joaten zara, azpitik gora. Eta legeak ez zituzten epaileek idazten edo politikariek idazten edo mailapaz. Ez. Foruak daude ohituretan oinarrituta. Foruak ez dira legeak, ez dira legegileak egindakoak, ez dira goi mailako agintariek egindako gauza bat. Da, herrien ohiturak interpretatzen ditu epaile batek eta horren arabera epai bat ematen da. Normalean, herri honetan, oioak lapurtzen dituenak eta apurtzen dituenak, hau da bere ondorioa, hau da tal. Horrela egiten ziren, hori da inglesek gugandik kopiatu da bena, akitanearen bitartez. Pentsat, Jon Horiak holan esaten zuen. Horretik foruak hain barneratuta zeuden Euskal Herria. Dago anedota bat zenietzako da bebaitan. Lehenko gerra forala amaituta, Gerniken batzen dire herri guztien ordezkariek, eta Marotonen, general karlistaren eta Euskaldunei saldu gintuen horren ordezkari batek esaten dago. Ez foruak jakendu behar dira, horre dira privilegioa batzuenak, eta alkate guztiek esan zuten. Ez, horrek ez dira privilegioak, hori gure herriak sortutakoak dire. Gelako gerra galduta gero, Franco garai horreta pentsatu batxarra hori egitea eta oraindik alkateek esatea. Ez, galdu du gerra hau, baina foruak ezin dira kendu. Gureak dira, foruak kentzen, oraindik jarraitzen badugu foru honek aurrera ateratzen, barriro etorriko dira liberalak, 40.000 soldadu eta hil egingo gaituzte. Eta bakizu esan zuten alkate guztiek, foruak ala hil. Gerra bat pasatu ondoren, Gerniken aktan da batuta foruak ala hil. Eta Galdakanoko alkate izan zen lehenengokoak esan zuen horrek. Esaldi hori. Esan zuen. Foruak ala hil. Zeratik, berak argi zeukala kanpotik etorriko zara geroztik dena. Madriletik etorriko zara, eta torri moduan. Holan gertatu da. Liberalak, pentsatzen dugu kanpotik beti liberalak dira osa ederrak, ez daki. Franco zan liberala, liberalen ondorengoa.
Primo de Rivera da liberal general bat, ez dakiz zer, liberala entzuten da eta pentsatzen dela amor y flores, eta holako, ez, liberala dira zentralista. Foruak kendu eta dena Madrilera eroa, zentrifugatua. Madrid da, esaten zuen Ortega y Gasset, euren mentalidadea zan un Madrid centrifugado. Madrid zan zentroa eta fum! Irudi hori hartzen zuen Ortega y Gasset liberalek zer nahi zutena adierazteko. Zan, horik. Madrilen dena zentralizatu eta dena bardindu. Dena bardina, zehatik. Zeukatelako Ameriketako kolonien adibidea oso gertu esan zuten. Horri joan dira, hau batu behar dugu eta hau holan ezin dugu mantendu. Egin behar duguna da, eta larrazat, dena bardinak izatea. Eta hori da, eta hortik etorri ziren, 100 urteko diktadurak eta generalak izan dute orain arte Espainian, lehenengo gerra karlistetik, Franco hil arte, generalak agindu izan dute Espainian. Gaurko Espainia hau lortzeko. Zelan? Tiroz, eta tiroz danean, represioz, eta represioz ez danean, epaile bitartez. Guardia Zibilaren bitartez. Eta nire ditza. Izatez gainera, dana azten da absolutismoarekin, Felipe Bosgarrenarekin eta dana, baina liberalak dira, baizik eta absolutistak beste sombrero batekin. Osea, absolutismo berdina, baina esatez, eskubideak egongo direla, ez dakit zertan, baina ze eskubide, esaten dituzten eskubideak, eta berek esaten duten modura. Eta dara azkenean dana da berdina. Liberalak, absolutistak, dana berdina, sombrerua aldatute. Mito bat, eta gero nik ere bai, eske horrean nire borrokada ni nazio ditzak enduko nukeia zuzenean. Osea, ni itxingo nuke etniaz, euskal etniaz, euskal kulturaz, eta euskotarrez. Zer, bai orain entzuten da euskalduna, jose polita, euskaraz jakitaia, euskalduna zara, parte zara. Oie, ni ez naz ingelesa eta ingelesa dakit, Alemana pizkat ere badik, baina hondik los papeles para pasaporte alemán no mandao. Ez? Zer egiten gaitu euskotarrak. Zer, azkenean, horrek erakusten du bai, zer puntutaraino gure gizartea eraldatu egindan, konplexuago bilakatu den denboran poderioz, eta hasi barganen kontzeptu berri batzuk erabiltzen, gure realitate berriari izenak emoteko, gauzei. Zeren, klar, ez da berdina, foruen garaian, 19. mendean, non danak ginen euskaldunak, kanpoko jende gutxi zegon, eta gutxi gora bera, ohitura berdinak genituen danon artean. Eta erraza zen hori kudeatzea. Baina, jende berria daukasunean, ideia berriak dituzunean, bizitzeko modu berriak dauzenean, hori guztia kudeatu behar da, nola edo dala, errealitate hori zer enkajatzen ditugu pieza guzti horiek gizarteak aurrera juteko eta funtzionatzeko, ez? Bezaleko gure bai, Patxi López esan ez, hay 1,5 million de formas de ser vasco. Ostras, zertara heldu gara orduan, ez? Beharrezko dela, gauzei izen egotean, baldin eta aurrean daukagun errealitate hori ezberdina baldin bada. Horregatik, niretzako nazio hitza galdu egin dago guztia, osea, nazio ez beti historian zerriak izan den modua da, inungu haiz, ez? Non jaioa zera, nazio. Hori, ni jaioa naiz, nazioen leku honetan edo bestean, ez? Baina nazioa, politizatu egiten denean, nire ustez, arazo larriak deuzko horrek. Horregatik, gizarte estatuaren kontzeptua, nazio estatuaren kontzeptuaren aurrean, ez? Nazio estatuak beti nahi izango du, bai betik gora edo goitik bera moldatu gizartea izateko modu batean. Eta izango da gizartea, holakoa zergatik, etorri dalako ilumino bat, eta zan dau, hori izan behar dula horra. Eta gizarte estatua horren aurrean esaten du ez, gizartea zein da? Hau da gizartea, benga. Eta ez da egongo kanpoko inposaketarik, ez da egongo kanpoko ingerientzarik esanez, zeran izan behar duen gizarte hau, edo gizarte honek zer erabakia hartu behar duen. Hori da azken finean subiranotasuna. Erabakiak hartu behar izatea, kanpoko ingerientzarik gabe. Eta erabakitzea, ikusi da moduan argindarraren asuntoarekin orain, ez? Aste honetan, apagón. Izango gara independienteak, zer da subiranotasuna duen, independiente guztiz izatea? Ez que igual ezin gara independiente guztiz eta arlo guztietan izan. Ez da behiratu behar izango da hainbat eta hainbat gauza, baina hortarako hitzein beharko dugu. Eta jesarri, eta ikusi etorkizunean nolako izango den hori, ez? Eta
mito, horiek dauzkagunak hainbat eta hainbat mito, hitz egiten mito horien inguruan, eta venga, ia mito horiek errealitatea diren edo fantasia, ezta? Beste mito bat, honen ari da, orain dela gutxi, txaldi baten egon zaren Eneko Bidegain, eta mito honetaz hitz egiten. Eta berak esaten zuen, Eneko Bidegain, Baionako idazlea, kasetaria, Mondragoeko maizua da, ezta, ikaslea, irakaslea. Eta berak esaten zuen, hemen beti entzuten du, nik kanpotik ez, Baionatik nator, eta entzuten diet, denbora guztien, zer nahi duzue, mediko honak edo euskaldunak izatea. Eta, gaituzten, zeratik nahi duzu euskara jakitea mediko bat, ez da beharrezkoa, zeratik nahi duzu irakasle bat, esan aldut ere bai. Eta, nahi dugu profesionala, fontaneroa izateko, zetarako behar duzu euskara, eta zaten zuen, bai, ni Baionatik nator, euskalduranaz, eta nahi badut, nik Mondragoen da pribatua, baina nahi badut UPV-ra, Euskal Unibertsitatera pasatzea, horretara pasatzea, esamin bat egin barot, azterketa bat. Atara barot, erderazko C bata. Eta nire Frantziako titula ez dit balio, behar dut joan, eta aurkeztu, eta balioztatu nire titulo horiek espainola, bezala. Horren gezurretan dabiltza barriro. Kanpotik datorren fontanero hon bat, erderaz jakin behar dau, azterketa bat pasatu behar du. Nahi badau fontanero izan eta fontanero bezala aritu. Eta azterketa hori ikusten baduzu eta interneten dau, egiten dute horrelako galderak. Zenbat probintzia daude Espainian? Eta zuetakizu erantzuna? Nik ez? 50 eta bi ciudad edo horre, Melilla eta Melilla. Ikusi duela. Horrelako galderak egiten diete, Eta hurrengokoak dira, holako testu potolo bat, eta pila bat galdera. A, B bat bezalakoa, B gutxi gora berako, mailako bat ezigitzen diete. Fontanero tituloa ateratzeko. Eta erderarakiten egi adibidez Mexikotik edo Argentinatik datorrena, eron titula balidatzeko behar dute urteak. Ez duzu nahi mediko ona, balidatu harin. Zarazo da, Argentinako batekin. Argentina da bosgarren munduko estatu bat da. Doktorea bada, galdetu Alkon Unibertsitateri, hemen titula ondo da, balioztatu, zenbakia ondo da, tipo hau da, bai, berdina da. Zerba medikoa, ez berdintasun da. Eta ez dute lortzen, zema daukazu horrelako adibidea, ni baditut inguruan horrelakoak, ez dutela lortzen, euren titula balidatzea, eta azkena esan dute, ezin dut balidatu. Ez dute nahi profesionalak, nahi dute erdaldunak, nahi dute espainolak. Gezurretan da biltza barriro gure mentalidade horretan sartu dira, sarri nahi dira, nintxaldi baten ointzan noen dela azte bitzanten zuen, patologikoak garela. Gaude gaixorik eta ez dakigu gaixorik gaudela. Zer dina zure DNIak? Eta zoko horz pentsatzen zer dina zure DNIak. Zure DNIa Frankok asmatu zuen, gorriak eta independentista kontrolatzeko. Hasieran bakarrik izakoaten DNIa rojos y separatistas. Horretarako izan zen. Eta zuen, ondo da, dene kontrolatuko dugu nahi. Eta zabaldu zuen guztiei. Baina sortu zen, Frantziatik etorri zen, Frantzia ocupada por los nazis, eta hortik ideia etorri zen, kontrolatzeko, mongo du papeltxo bat, zenbaki batekin, argazki batekin, judeoen estrella bezala, hori da DNIa. Da, fascismoaren ideia bat, jentea kontrolatzeko. Estatu batueko batekin hitz egiten baduzu, guztiz kontra dauz. Estatuak guri kontrolatzea, Amerikanoak gauza hona daukate. Argi daukate, estatua dala gauza bat hor dagoela, agian beharrezkoa, baina euren gauzak nahi dute kontrolatu, euren armatean daude, eurek bere lurraldea kontrolatzeko. Zaten, guk arma ditugu, hemen kanpoti badator jentea, gu defendatu behar dugu estatu batuak, ez hor politikari batzuk militarrak. Hori da guk egin genuena gerrakaristan arte, gure lurraldea defendatu, armez, Meza nagusien ostean, 16 edo 18 urtetik 74 urte guztiko gizonezkoak, matxismoa, denak a desfilar. Oraindik horre dira alardeak. Zer dira alardeak? Herri guztietan zeuden, alardeak. Zer ziren? Gu defendatzen dugu Gipuzkoa, gu defendatzen dugu Bizkaia. Horregatik, etorri ziren gerrak eta hain potenteak izan ziren,
Gerra forala, bigarren gerra forala Euskal Herrian bakarrik egon zen, Espainia guztian esan egon. Puntualki leku guztietan, baina 195 eta hildako 195 euskaldunak izan ziren, guk hildako espainolak. Eta guzti hori galdu egin dugu, ez dakigu nondik gatozen. Eta pentsatzen dugu txikiak garela, txikitu egin gatuzte. 11. mendean euskera zan hizkuntza instituzionala eta potentea, ondo ikusitakoa. 15. mendean euskera literatura mailara pasatzen denean, nok egiten dau pausu hori? Nok emoten da? Lehenengo liburua nok ordaindu zuen? Enrique Bigarrena. Nok ordaindu zuen Lehenengo Testamentua? Beralaba, Joanak Hirugarrena. Eta momentu horretan euskera beste mailan zegoen. Errusiarra edo Albaniarra eta hizkuntza guzti horiek latinetik ez datozenak garaikideak dira. Euskerarekin literatura maila horretan. Zaharako eskola dau Europako edozein neurri horretan. Eta estatua galdu eta guzti hori zagertzen da iparraldean ere bai. Zagertzen da. Era bat. Beste adibide oso argia, zelan estatu horren aterpean euskerak literaturan ere aurrera egin zuen. Eta Gutenbergen makina hori esker, literaturara pasatu zen. Eta gauza horiek ez dauzela horren urrun. Egin nuen kalkulua eta nire birraitona, zela horren bezala, nire birraitona jaio zen foruen aterpean. Osea, foroak zeuden oin dino, oso bermatuta, ez da, 1890 arte, nire birraitona jaio zenean foruak zeuden. Osea, ez dela, orain dela 5.000 urteko gauza bat, australopitekoen asunto bat, osea, ez oso gertu daukagu, azten gara pixkat pentsatzen gauza hauetaz, ez? Eta gaur egun oso mermatuta noski, daukagun kontzertu ekonomikoa, que da como la paria, orain segun la paria en Estado español, hori da, geratzen zaigun, azken ondarra. Azkena. Eta hor, baina hor dau. Zeratik gudeko gure eta beste guztiak ez daukate. Eta azten dira espainol guztiak esaten, porque no hay derecho, porque no sé qué, porque todos los españoles iguales. Todos los españoles iguales, que igual amengoak ez ziren espainolak. Eta horregatik zeuskaten baien legeak, eta zeuskaten baien estatua, Nafarroa, eta horregatik geratzen zaiori guztia. Zutanik gu izateko biok behar duguna izan. Bestela ez gara gu. Espainola izateko gu bek izan behar dugu espainola garela, bestela beste gauza bat da hor. Eta gainera ahaztu dute askok, ahaztu dute aragoidarrek, ahaztu dute valentzianoek, ahaztu dute horiek danek. Osea, Aragon sartzen, Aragoi bera, ahaztu dute pio bat, baina Aragoi sartzen da Felipe Bigarrena eta hiltzen du Justizia de Aragón. Es que hiltzen du la figura más importante de la justicia. Osea, zeran ulertzen da hori dana, eta hori dana ahaztea. Gaztelaren inposaketa bat da, dana. Gaztela. Beste mito bat, egizan du gaur mitoak apurtzea datu. Beste mito bat. Sartzen dugu eta harira datorrela. Beste mito bat, sartzen digutena. Ni Madrilen egon naiz, askotan, eta gero, behin txaldiak eta gauzak eta masterra eta gauzak ikaseta gero solasaldean, ez? Lankidekin. Eta beti galdetzen diate bardina. Euskara oso zaila da. Eta batzutan gelditzen zara, eta azalpenik ez emotegatik, isildu egiten zara. Baina, ja zinaz beha azalpenak, venga. Baina, nik 3 hizkuntza dakizkit eta nietzako errezen euskera da. Gero igual gaztelania eta zaiena inglesa. Bat gauza bada gramatikalki, baina gero zoaz Inglaterra eta Londresen 6 hilabete bizi izanaz, eta tuti bez ulertzen. Itzen dabe ton, horrela, ez doka zer ikusirik literaturako inglesarekin eta entzuten dit, ikasten dugun inglesa eta Londreseko inglesak ez deko zer ikusirik. Askoitik euskera eta benetako euskera, eta euskera batua bezala. Gero, bertokoa zoazenean, inglesa pila bat aldatzen da, eta soinuak pila bat aldatzen dira. Eta guk, gauza beragatik, konplexatuak bizi gara. Ezin da demostratu euskera erdera baino zailagoa denik. Ezin da demostratu, ofizialki, matematikoki. Ni bakarrik aurkitu dut, eta Kika Munar eta guzti horien bialdutako horre bat, bakarrik dau lan bat egin da, amerikanoa, zelan ez. Da, enpresa bat, itzulpenetara dedikatzen dana. Indibon enpresa deitzen da. Indibon jartzen baduzu eta nire izena agertuka zaizue horre guztien laburpena. Eta Indibonek nahi duena, gaur ikusten duguna, batek hitz egitea eta besteak edozein hizkuntzatan ulertzea. Eta horren dauka eginda
ia inteligentzia artifiziala aspaldideko base de datos izugarri bat, oso handia. Eta esaten dago, hombre, erreza, frantses batentzako inguruko hizkuntza latinoak errezagoa dira, baina txinatar batentzako ez, txinatar batentzako errezagoa dira, txina inguruko hizkuntza. Eta horrela, edozein hizkuntze familiekoekin, ez? Zaten, hortik horrezin dugu ezer lortu. Zaten da, bueno, lortu genezakela da normaltasuna. Eta hori zer da, bueno, ikusten dugu, zer da normala. Aditzatzean ipintea, aurrean ipintzea, erdian ipintzea, eta zenbat hizkuntza jartzen dago, euskara bezala, aditza normalean atzetik, eta erdian zenbatek, eta hasieran zenbatek. Bokala, 5 bokala ukitea oso arrara da. Eta arrestasun bat emoten dago hizkuntzari, guk espainolari aportatu diogu askoz gehiago espainolak euskarari baino, eta gauza bat da 5 bokal horiek. 5 bokal horiek espainolak dauka, gaztelania dauka, euskeratik hartu dauelako, historia badakizue, sortu zelako, hori Araba eta Gaztelazar inguru horretan gaztelania. Eta sortu zen euskaldunen artean. Eta euskaldunen artean, sortu zen gaztelania, euskerak eman dautza, hasierako gaztelania hori hainbat gauza. Horien artean 5 bokal. Baina ez da normala. Katalana 6, 7, ez da baditu, frantsesa B, eta baditu hortik 14 eta olako bokala dituzten hizkuntzak. Eta horren egin deban indibonek horret dena, atara zituen hainbat karakteristika eta morfologikoa, gramatikalak, eta dauka listau labur bat 240 hizkuntzetakoa. Zailenak dau hizkuntz bat Mexikon, baina 3. 4. hasten da inglesa, alemana, frantsesa, espainola, 10 artean daude espainola, frantsesa, inglesa eta alemana. Eta euskera? Euskera oso normala da, tio. Dau, azkeneko 5 artean. Osa, normala den gauzak egiten ditu euskarak. Inguruko hizkuntza guztiak hartuta. Ez ingurukoak, ingurukoak oso arrarak dira. Osa, arazo ez da euskararena. Arrarak dira besteak. Pentsatu, ez hain ez esate, karo, zuk hori espainol bati azaltzen badiozu, oso zaila, Barrezka azten dira, eta euskara dakizu, ez duzu itxegin. Ez que zaila da, niretzako normala. Niretzako rusua da, oso zaila, eta txinarra, zer esan dutzu. Alemania da, euskuntza guztiak, beste 6.000 hizkuntzak oso zaila dira niretzako, edo zeintzako. Horrek, beste mito bat, gure hizkuntza ez da zaila. Pandemian ez, Ukraina gerran etorri zen mutiko bat oinatira, Txantxiku herrira. Eta ETB-en hasi zen elkarrizketa bat, esan ziren, hombre, euskera, ondo dakizu euskera? Bai, euskera oso ondo dakizu, goztatu zein, bueno, hasieran apur ikasi dut oso ondo. Eta gaztelania hori oso zaila da, zan zuen umeak. Ukrainiar batek, urte baten euskera zekien eta gaztelania oso zaila. Zerat, inguruko euskalduna zalako. Inguruko hizkuntzan bizi zarenean normaltasunez barreratzen dozu. Euskera ez da zaila, arazoa da euskaldun gutxi garela. Kaldakano baten. Denak euskaldun bagina esan zaila, zailzako zen gaztelania, ez da bentsuten gaztelanik kalean. Beste mito bat, buruan daukaguna, gure hizkuntza zaila da, gezurra, alegin duzaitezki horrengoka izaten dizuten zaila da, eta zaten guztiet zarete elebidun gutxienez, eta gehienak hiru hizkuntza gutxi gorera kontrolatzen dituzuen. Zein da zailena? Seguramente gutxien hitz egiten duzuena. Ez dago esterik. Nuzkio matematik galdera mate ugiko, poltsiko zartuta. Komentario bat, Hor, gerra forala esate, gerra karlisti, ez? Bai, beste gauza bat aldatu barra. Gure historia da, hutsaren urrena. Ezin ditugu espainolen hitzak erabili. Ni ja normaltasunez hitz egiten esan du, gerra forala. Hemen ezin altxatu erregin bat ipintzeko. Esan ipin, Carlos, horrein ikusi duzue, azkeneko libro La República Vasco Navarra, edo ditu dauena liburua, lagundu apurben. Espartaren azkeneko liburu. Bai, Carlos ez bazan etorriko, esaten dau, Zumalakarregi independentista egingo zala. Egon zan apuntu, esan etortzen Carlos, eta Zumalakarregi dene, venga, zu! Eta ze esaten zioten egiteko, zein zan tituloa, Tomás I de Navarra. Hartu erresumaren, estatuaren tituloa hartu, horrek emango dizu
beste estatuaren aurrean katzea. Generala, espainolen generala hori da titulo hori tituloa da espainolena. Behar duzu bertoko tituloa, zai izango zara. Eta esaten zuten, señor Bizkaia, txarto pentsetuta barriro, baina, y Tomás I Navarra. Tomás I Navarra. Eta zer da hori, gure mentalidadea apurtzea, eta historian bazetan zaigu, bardin, guerras carlistas, son los retrógrados de los carlistas. Jode, askoitiko enuko una izan zarete carlista, 1900 eta 50 urtera arte. Eta zer zarete retrógrado, nik ez dut ikusten horrelako horik hemen. Guraso, bueno, aurreko guztia ziren carlista seguru, zezegoen besterik. Gainera dena dira herri txikitakoak, nire antxineko guztia, herrioti, metxika ez duzu ezagutzen ez. Herri horiek, antxikarra diren. Dena ziren carlistak. Carlistak ez ziren carlista, da, gezurra. Ez ekiten no San Carlos bez. Ziren eskolatuak. Nire aitona, mi aititen, 1880 urtean lehenango boskatzen hitzen diotenean, han agertzen da, no sabe escribir. Zakien, zen joan eskolara, zen jaku da Nordan Carlos, no kezan dio Nordan errege bat, ez ekiten Nordan erregea eta solako gauza. Ezagoen egunkaririk, ezagoen mas media eta horrelako horik ez daukaten, menderu mentalidadea oso herrikoia, oso gertukoa, lurrak, bertoko gauzak dira. Ez daukat bete mentalidadea hori, izaten dut, orden historiografia aldatu behar da beste gauza bat. Euskaltzen existitzen den moduan, existitu behar da, euskal historiarako beste egin behar dugu akademia bat, ez dute onartuko noski, ez dugu behar onartzerik, behar dugu gu siniestea hori dana. Hartu behar dugu, benetako historialariak gureak, garai batekoa Jimeno Junio, orain Monteano, oso erraz, Pello Monteano, Iñaki Sagredo, eta horrek hartu entzatea, montatu akademia bat, fundazio bat ezingo da, ezin da izan ofiziala, espainolek ez dut onartuko, baina montatu fundazio bat, eta zuk esaten duzuna, gure historiaz, hori da sinestu behar duguna. Eta guk emoten dizugu zuei, poderea, ideologikoa eta historikoa, guk zer onartuko dugu zalako zuek esan dakoa. Eta gauza bat esan behar duguna da, gerra foralak, ez karlista. Zer pasatzen da, gerra bat pasau da handien urte bat zutea jartzen zio izena. Egi jartzek, lehenengo gerra mundiala, gero biharro gerra mundiala. Biharro gerra mundiala ez basan izen, ezoan lehenengo ikiongo. Eta gerra zibil espainola, no jarri dio gerra zibil espainola. Ba, ezoan gerra zibil. Zonda zibili, hemen militarrak etorri ziren, ejertzito espainola, nazia eta italianoa. Zibila gu gina. Redefiniu, iberretxau, geure gerran izenak geure ganatu. Hori da, gerra zibila prohibido. Gerra zibila, gerra karlista ez da. Gerra karlista prohibido. Errusia herria ez dute Segunda Guerra Mundialik esaten. Zer esaten da? Osea, como la... maiatzak sortzian gainera dokate festa. Guerra patria. Eso, la guerra patria. Gerra patria. Liberatu zutelako Errusia Alemania. Eta horri mentalitatea apurtze, txabaltze dizu. Hori da itzoren Beste esaldia, mugak apurtu. Beste hitz batzuk erabiliz, beste kontzeptu batzuk erabiliz. Independentzi gerrak, bentzet karlistak. Nik foralak, ikusten da, independentzia hor bai zegoen apur bet ikusten da, hor dau Espartzaren liburu hori, hor ikusten dituzen artikulu bat, badau zelan hainbatek esan zuten hor independentzia gora eta bera, gainera adibide aske oso gertuko zan, Amerikanoen independentzia, horrendik hogetan mapikoan, horrendik Mexiko bat independentzia, oso ia garaikideak dira Amerikano estatu batzuen independentzia eta lehengo gerra forala, eta Euskaldunekan parte hartu dugu pila bat. Gipuzkarra guztia joan ziren Uruguaiko ez zuten onartu Bergarako besarkada eta milizia guztiak Gipuzkarrak joan ziren Uruguaira. Eta parte hartu zuten la gran gerra Uruguai sortzen ari izanean Uruguai, hori ez dakizu ere ez, baina horretik daude hainbat Euskaldun Uruguai goi mailako postu horietan. Gerra foraletik joan zirelako bara, garai harretan. Uruguai sortzen hasi zain momentu horretan, hori dira euren nazioaren sortzaileak. Hemetik joan dako, askotik joango ziren, ez dut daka seguro. Izatera noa, nire inguruan, lagunak, aita, ama, lenguzinak, zerrek asko. Izaten dutenean, nafarranaz, beratzen dute, como, ez teke, dekuguneko txarta. Eta dira gure ingurukoak, eta nik askotan esaten dut ze gure gazteluak gure erregeak eta begiratzen dute, Barri inpartentzen zait, eta ja asumitut dauka. Nire zenbeta labek esaten dute, aita oitu Nafarrako ikurrin bat, hori ez bestea, hori ez gustatzen. Badeko goian koroa bat hori ez bestea, kateak ez bestea. Eta bueno, ikasten dira hori bai, baina
Eta, beste hor amaz zateko. Egon gara ikastolak eta zera auzolana behar da, baina auzolana behar da ere honetan, ezta? Mirarik esan bezala, kanpotik ipintzen dute zer ikasi behar duten gure seme-alabek. Bertan Eusko Jaurlaritza gainera zoekin adostu behar du. Orden espainolak, 3 laurdenak eurena dira. PNV onartuta bertoka dela. Orden, 3 laurden kanpotik, erdia Madriletik eta beste erdia zoek ipintzen du. Ja ez da gelditzen. Nire seme-alabek edatu didate, bat adeko 18, besteak 17 eta besteak 10. Nagusienek, Guazeta Guazidurek, ikastola bat, referentziazkoa, kooperatiba oraindik, gurasoek parte hartu aldugu nahi badugu, ez da ikasten, ez dut ikasten gure historiaz. Eta zerri batzuk hartzen ditut. Pasaren urtean nagusienak ebau egin aita, kritikatu hau. Eta eman zidan historiako ikasten zuen. Eta esaten, ez. Horrelako testu baten ezer gelditzen, esateko. Niretzako hau guztia, gezurra da. Guztia, ebau ikasten ari zaren guztia, ez da euskal ikuspegitik ipinita. Esaldi bat bez, ez da Eusko Jaurlaritzaren 36ko gerraz ikasten dute 3 esaldi, horrek ere txartu ipinita dago, gaizki ipinita dago nire iritziz. Zeratik, euskal ikuspegi batetik. Ez daude eginda. Dauz, espainolen ikuspegi batetik. Euskal gaiak, bai. Euskaldunak agertzen dian, eusbinka honan, zertxela batxo. Nafarroko erresuma, vamos, kentzen dute, vamos, esaldi baten. Reino de Castilla, Aragón, y de Navarra. Eta mapan, batzutan, egin bardozu horrela, bitu mapa, onaino heltzen zan. Eta egiten diotolan boligrafoagaz liburuan. Bizkaia Gipuzkoan, bai. Eta, zartzen dut, ez dira, karo, noski, hartzen da Nafarroa garaia. Bakarri. Mapa gutxietan. Oso kuriosoa da gainera, agertzen denean testu liburuetan eta mapak beti izaten dira beraien komeni zaien urteko mapa. Uztaien ikusi dut, Facebooken jaten zuen mapa de Europa 1226 urtean. Kontxo, zaitek ez duzu jarri 1170 urtean. Claro. Beldura diote. Bitu. Horko bandera hori, karmuko anedota bat dauko atzetik. Pentsatzen dozue hau, ez dakit, igual hor Nafarroa garaian, Iruñean ataratako bandera bat dala. Zan, Gmail talde bat, ibiltzen ginenan, zegoen batzuk ezagunak, Tomás Urzainki, Pamielako Aranaz, eta liburu bat zeukaten, honi buruz etarako zutela ez dakizea, eta zegoen gure artean eraldista bat. Behil zana, donostiar bat, Jaime Albillos. Eta harak esan zigun, hori eraldikoki, txorrada bada, eraldikoki bitu daude liburu, eraldia da zientxe bat, bete zaten zuen. Zientxe bat da, zu pentsatzen duzu, edozein ikurriña eta aldozula, edozein bandera, txartu eginda daude. Eraldika da zientxe bat. Eta behar zaten zuen, behar goratzen du, Metal, no se puede poner metal sobre metal, ni color, zeukan bere, hola izan behar da, hori egiten bat duzu, txartu eginda dau, gaizki eginda dau. Bandera horiek, munduan honetaz dakitenek, esaten dute hori, beste zientzia bezala, nik ez daki fizikaz eta apagoiaz ikasten ari nahi zorein, baina ez nekien guzti horroi hori. Hori, ebreak zekin pila da, zan eraldista, espainoko eraldista, ez dakizen, eta behar esan zigun. Nafarroko bandera, hau da, eta zehatik, bitu, liburu hauetan agertzen direlako. Eta egia zan, bihartzen zigun fotokopiak eta argazkiak, eraldikako liburuetatik 12-13 mendeko azien lehenengoak, 17. mendera arte, ezan agertzen katerik, inon bez. Eta Nafarroko erresumako liburu ofizialean Navarra Begaz idazten den horretan, berak, eurek, Nafarroko estatuko liburu ofiziala eraldikakoa zen, oso zientzia importantea. Segora agertzen bat zinan noblea edo zinan noblea eta oso importantea zen, ordaindu behar zan pila bat. Hemen asko, ikusten badazu internetetik, atara behar zenduen, askoitikoa zarela bizen honetakoa, zen nahi bazen duten Madrilen lanpostu bat hori eskaltzen zen, keraz noble, eta askoitikoa izan da, eta baserri honetakoa, eta bizen honek joan behar zinen, ordaindu, eta esaten zuten, zu zara noblea, zure aitona, eta batzen zuten gauza batzuk, dator goduetatik, bizi, baten ziren, historia raroa, baina hori hartzen zen, orden liburu horiek ziren ofizialak eta oso importantea, eta liburu horretan agertzen den bandera, hau da, hori da oso lana, eta bandera hori orain, ikusten duzuenez, irakurri igual izan duzuenez, UPN-ko hainbat alkateek daukateia gorrotoa, eta debekatu egin dute jartzea,
horrelako hitzaldietan ere, bestela ez dute ordaintzen eurek hitzaldi horiek. Horrelako txorrak mentalitatea apurtu egiten dute. Eta Nafarroan apurtu egin dute. Eta benetan, ginen 15-14 pertsona. Gehienek ez genekin ez ere, eta 5 sakiten zeuzen. Eta kateak zean munduan, bandera munduan, kateak dauzkaten banderak noiz ikustik ezuen. Sartu erosin tokitan eta ez tezu ikusiko bat. Eta dode bi bakarrik itxo idan ez. Naparra eta beste bat aztu zaiten nahi zena. Eta berez esan nahi du, kate horiek baldin mauzkatzu, herri menperatua zialako. Herri batek ez ditu kateak ipintzen bere banderatan. Eta hor garbi da, esan duna. Kateak oso denbora gutxi laburrean, ez da gire egun urte izango ditu, gutxiago. Oraingokoak Arturo Kampionek eta Euskarianoak 19. mendearen amaierakoak. Askotan Nafarroako bandera entzuten denean beti kateak ikusten ditugu. Baina ez da, hau da katerik gabekoa. Kateakin ikusten duzun bandera guztia, okupatua eta konkistatua da. Nafarroko bandera hori da, sistema espainolaren menpe daulako. Eta gainera, Europatik bandin bagoaz, nez eta kateak ez ikusi, bai ikusten dena dira simbolo horiek, ez da gure partikularra denik, da motibo eraldiko bat, eta adibidez uste dut dela, Frantziako ipar ekialdean, zegoen konderri bat bai, erabiltzen zuena karbunkula, baina irekia, izan beharrean itxia irekia. Hau da, normala dena dela, hau ez bestea. Bueno, lo hartu berde zueta. Kaldera bat okurritzen mazaizue, bestela ja bukatzen jugo bea. Nik eskerrak bat. Nik uste oso beharrezkoa diren gauzak hemen tratatu dira ez. Eta nola herritik aldaketa egin behar dugun, herria jakitea da ezinbestekoa. Adibidez, historiaren inguruan ikastolak aipatuta, ez dakien jendea dago titulua unibertsitatetik etortzen da eta historian lizentziatuak ez dakite gure historiarik. Orduan, gurasoak ari dira eskatzen, nola dakigukuk hemen ematen den historia geurea dela. Eta iparraldetik ere, gurasoa mugitzen hasi dira, ez dagolako jenderik oso gutxi zaudete, eta oso argi izan dituzuen gauza hauek gutxiregan ailegatzen dira oraindik. Baina notizio on bat ere bai, eta da, interesatzen bazaizu ere, sortzen ari delako historia zaintza izenarekin kooperatiba Europarra izan da, nazio guztia hartuko duen erakunde bat, ez da duen menpetik apartekoa. Eta nik uste oso garrantzitsua dela, labela emateko gurasoei ere, hemengo material hau geure historiatik egindakoa da, eta, jendeak eskatuta dago horretan, euskararekin geure historia dutasuna den hori elikatzen da historiarekin munduko herri guztietan, da gurean ere bai, baina ez dakigu. Nik antolatzaileei eta etorri zareten nahi, eskerrak ematea, danok kontzientzia hartzea oso garrantzitsua delago. Puntualizazio bat, ni historia irakaslea izan naiz, eta guztia badakit. Eta badago jende pila bat historia irakaslea dena eta guztia badakiena. Baina marroi bada guztia gero ikaslei pasaraztea. Osea, legalki, baldin eta Espainiako estatua nahi baldin badu, hipotezan zaitu pilo bat. Zerena guztia gero doa azterketetara. Azterketak gorda egiten direz. Inspekzio bat baldin badago, esango diot irakasle horri, zer egin zara zu irakasten ikaslei. Zergatik ari zara eduki hauek irakasten, nik Espainiatik ezarritakoak irakatzi beharrean. Zerra, zera bat, jartzea irakasleen sorbanden gainean, sekulako ardura. Eta askok, egiten dutena da, behitu. Nik behiago dut irakatzi aldudana, historia orokorra, eta bar. Eta bueno, alduzu denean, pildora batzuk bota, ikaslei, noiz behinka, bota, tika, eta ia zeo zer geratzen da. Baina, karo, eta batez ere batxillergoan. Batxillergoan eta bigarren mailan, gero egin behar dute, zera,
selektibitatea, EBAU deitzen dena orain. EBAU hori ez du zuzenduko irakasleak, zuzenduko du beste irakasle batek. Orduan, claro, zer egingo diozu ikasle horri? Ez, ikasi hau guztia Nafar historiaz, oso ondo ikasiko da, egingo du sekulako testu iruzkina azterketan, eta gero etorriko da beste bat, irakurriko du hori eta esango du 0. Eta igual horregatik, pertsonari ezin da sartu ikastera medikuntza edo ezin da sartu ez dakiz zerretara. Hori ez da, biak eman behar dira, derrigorez. Europa osoan lanik ezin lukete egin bakarrik gure historia adierazita, hori ezin du espainolak eta frantsesa lertu. Frantziko estatuen menpe dauden tituluak historian goa ikasi egin behar dute, eta geurea, bi gai ikasi behar dituzte. Ez, baina nik esan dudana da... Baina biak ikasi behar dituzte, selektibitaterako hemenkoak ez dio, dio. Ez, nik esan dudana da, azken finean da, ezin diogula ipini askotan jendeari, beren sorbalden gainean aldura bat, gero horrek beste ondorio asko ditu dalako, realitate materialean, ez dinot. Baina, noski, botaldira, pildora batzuk, beba ikasten. Euskararekin egiten dugu, historiarekin gauzarekin egiten dugu. Pizza, nire ze gertatu zitzaidan etxe batean lanea junitzen, eta hango Andrea etorri zitzaidan da esan zidan. Zu pixka badakizu honetaz, eta pia daukau, zazpia bat zaudaten etxean, eta ala, semea etortze zait, eta esaten dit, ama, hori gizki dau, zazpia bat ez, hirua bat izango da, esaten zidan, nola? Bai, ezke ikastolan, erakusten diate Euskadi da, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, eta zazpi horiek nondik ateatzen jesu. Pentsa zen asketa daukegun dira. Oain esaten dute EAEtarra direla. Euskadiko autonomia erkidegokoan. Zu nongoa eta ni EAEtarra. Ez dute esaten euskalduna. Zenbait gaztek. Hori oso kezkagarria da. Bueno, azkeneko mitua, bego, bai. Behar dut esan, bestela joango naz etxea esan, hartot esan. Euskera batua. Atxo ere, Correo Españolen eta mirakurtzen duzuen diario basko, euskara batuaren kontra, el esperanto basko. Espainola ze hostia daba. Da bardina, momentu baten, aurra eta esaten dago, horrela itxegin behar duzue, horrela ez da itxegin behar. Hizkuntza guztiak bereizten dute, literarioa idazterakoa, idatzen dutena, eta hitz egiten dana. Beti dira ezberdinak. Italian, Lombardos idazten da, eta Napoliseko batek, eta Lombardoarekin oso ezberdina da. Eta Espainian, Gaizeko batek, berba egiten dagoen, hitz egiten dagoen moduan, idatziko balu, ez zuen inok ulertuko. Eta gainera, ez dira faioak, dialekto hori ez dago onartuta batua bezala. Gaizeko dialekto espainoa, dialekto bat da, edo mexikano, dena dialektoak. Dialektoa da, dena, variedade guztia dira dialektoak. Batua da, dialekto bat ere bai. Guk egin genduena, lehenengoz egin gendu Nafarroko erresuman, literatura sortzeko behar zan euskera batua eta Nafarrera, goi Nafarrera hartu genduen eta Lapurtarra komunean, eta 78an hartu zen Gipuzkoarra. Gipuzkoa, nik momentu honetan bakari bereizten ditut 3 dialekto importante. Bizkaitarra, bereizten den oraindik, zentrala eta zuberotarra. Beste guztiak daude matizak, baina oso antzeko dira. Elkar perfektoki ulertzen dira. Idazterakoan ere bai, ez bakarrik hitz egiterakoan, idazten dozu, Lapurtarrez eta batuera idatzi beharrean eta perfecto, Baionako bati idatzita, ondo ulertzen da. Horren, beste mitu bat, alemana ez da existitzen, alemana idatzia inok ez dago horrela hitz egiten. Bakarrik da idazteko alemana. Frantsesa asmatuta dago. Francisco lehenengoak 16. mendaren hasieran behar zuen hizkuntza bat euren edikto eta guztiak ataratzeko. Inok ez zuen ulertzen frantsesik garaiaretan. Bakarrik Parisko ingurukoek. 10%, 20% bakarrik zegien. Eta gainera hori esan hitz egiten zen frantsesa. Eta hartu zuen frantses bat, orain denek hitz egiten dutena. Frantses batua asmatuta dau pertsona bategatik. Bakarrik. Berak ez zuen asmatuko aginduko zuen egiten noski. Eta gaztelania bardin hasi zen Nebrika Sevillanoa zen, ez dut ikusi bere liburua. Baina bera proposatu zuen lehenengo espainol batua Isabel lehenengoari, Sevillano batek pentsatu, ze ezberdin izango zen, orain hitz egiten dugunetik. Espainol Sevillanoa galinduko izango bazan, orain pentsatu, ezea jango nituzke eta ez dakiz zer. Dena oso ezberdin izango zen. Kendu beste mito bat, hizkuntza guztiek daukate euskera batu bat. Gu berandu joan gara,
Bageneukan, baina mendetan ez dugu eduki. Gipuzkarra momentu baten bai izan zen, bai euskera batu bai. Karla beraz eta guztioi esker. Liburu eta guztioi esker. Mila esker, turtzeatik, porque zue gabe, ez dago ezer, herria izen behar du, aurre egin behar du.